Kaixo, Kaiti Naiende Zaldunbide naiz, 41 urteko kazetaria, irratian, telebistan, multimedian eta hainbat mediotan aritutakoa, azken aldian multimedian, baina irratia maite duen kazetaria naiz. 4, 3, 2, 1... 1, 2, 3, 4. Gabon! Gabon, Kaiti, da Tomasa! Aupa! Gabon! Bai, normalean gauero, baina normalean lotan, erdi lotan. Gabon, txabalita! ¿Esa enkestatzailea? Bai. Yo digo, ¿cómo viste como maquinero, tío? Ikere nahi nuke izan urtsintxa bezala.